Poesiari sarrera. Poema bat hartzea eta argiaren kontra eustea eskatzen diet, koloreko diapositiba bailitzen. Edo belarria gerturatzea bere erlauntzera. Diot, utzi sagu bat poemaren barruan, eta begire irtenbidea nola topatzen duen. Edo ibili poemaren gelan, eta hormak harakatu argia pizteko botoiaren bila. Uretako eskia egin dezaten nahi du. Poemaren azalean zehar, ertzean dagoen egilearen izenari eskuz agurtzen diotela. Baina egin nahi duten guztia da poema aulki bati sokarekin lotu eta bere aitorpena torturapean lortzea. Mangera batez, kolpeatzeari ekiten diote, benetan zer esan nahi duen jakiteko.